Bai. Orduan izin zen kanbioa pastoreanaz, zizirean pinue sartzean. Da pinue sartzeako sarratu iteurien dana, da orduen pastu gitxilotut esan, orduen ebilikena nahikoa txarto ganaduak egindunak. Batzuk sarratu itezirean, beste batzuk sarratu barik igual, da guardea edo beste batzuk igual, zuen ardiek horra joan direz da, da purbete aiteta osabea burri du ziren apurbete, aite gondino sasoia, ardiek endu zenean, 60 urte edo hola neukiko zen, Ondino bere segiduteko modu. Egun guztien egon behar, ardien atzean, egun guztien. Goxean hasite gauean... Ardiekan aragora botaten direnean, ostantzean libre ibilten ziren, ez da? Bai. Karo, ardiek gauean loiten dago, gero altzak eran, pini berri edo bada, igual punto bat edo bat bestea, eta beti matrakakaz edo abizuek, zuen ardiek, bestea, eta pentsauden, kendu. Orduan hori izen zan kanbioa, ez da? Ordura arte egon ziren pastoreak, ja hor itxi ineben, ez da? Pastoreak eta behiek eukir izena, behiek soltu, klaro, baina orduen kendu irizen askok.